Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan, integratzeko zatika metodoa azalduko dugu. Zatika metodoa formula hau garatzea da. Edozein integrala badaukagu, deskonposatu ahal dugu u eta dv ekin. Behin deskonposatuta egin behar duguna da formula hau garatzea. U bider v, horretarako dv integratu behar dugu, minus integrala v du, horretarako u deribatu behar dugu. Hemen u aukeratzeko trukito bat dago. Alpez itxago goratu. Eta azten goitik arekin hartuko dugu u. Arko badago, u izango da arko. Bestela logaritmoa, bestela berreketa. P potentzia. E esponentziala. Eta S seno edo trigonometrikoak. Seno, koseno, ados. Orduan, adibide hau egingo dugu. Kasu honetan dauzkagu. Isa eta koseno. Isa berbat, hau berreketa bat da, eta hau trigonometrikoa. Orduan, u izango da isa. P hori. Eta dv koseno, derekin beti d joango da. Orduan, u deribatu behar dugu. Du kalkulatu. Isa deribatua bat, orduan du de isa. Kosenorekin integratu behar dugu. V kalkulatzeko. Kosenoren integrala seno da. Senoren derivatua koseno delako. Orain ja daukagu elementu guztiak garatzeko formula. U bider v, x bider seno x, minus integrala v seno isa eta du de isa. Orain integral hau ja automatikoa, berehalakoa da. Orduan, isa seno isa minus hau, seno isaren integrala minus kosenoa da. Orduan, minus minus plus koseno isa gehi k. Gerta daiteke hemen beste zatika integratzeko integral bat eukitzea. Orduan berriro egin. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik eta gogoratu sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.